Pello, Pello, Pello! Oh, Pello, Pello! Kaixo, Claudio, zer moduz? Urduri? Bueno, bai, urduri jartzen naiz, askotan. Estreinaldietan beti urduri. Bai. Urduritasun punto bat izaten delako. Bai, eta are gehiago kontutan hartuta orain, bueno, nahikotxo ireki naizela duku honetan ere, ez? Nahikotxo ireki zarela? Bai. Uste dut, kontatu ditu dela gauza batzuk, normalean, ez dituena kontatzen, eta gainera ez dakit ondo zergatik hartu nuen erabaki hori, Zergatik erabaki nuen rollo horretan egitea dokumentaleko elkarrizketak eta baina horrela atera zait eta unea hau da, horrela atera da, uste dut ederra dela aldortatik, baina egia da, bueno, hainbat gauza hor daudela, bueno, politak, ezain politak, itzalak, argiak eta denetarik, eta nik uste dut hori ona dela, dokumentalaren zabintza bai. Eta damutzen zara? Inoraz ere. Esan duzunez? Agian gauza gehiagi kontatu, edo gehiagi ireki naizela? Nahikotxo hitz egin dut, bai, eta daude gauza batzuk, autokritika puntu bat ere badago, dokumentalean, eta alakorik ez dugu, orain arte ez dut egin, eta orduan horrek pixkat urduri jartzen hau, bai, baina, bueno, haizu, nire parte bat da, eta gardenki jendeari helaraztea, nik uste dute gauza sanoa dela, beraz, lasainago ere aldi berean. Zetak hau ez da kontzertu bat, argi esaten da, dokumental bat delako, berehala, minutu gutxi barru, estreinaldia hemen izango baita, ez mugitu beraz. Orain arte ikusi ez duguna ikusiko dugu? Bai, nik uste gu saiatu gara eta egin dugu, ez, komunikazio egitura bat daukagu eta uste dut heltzen garela, baina komunikatzen aritu gara, modu batera bestera, kontzeptualki zetak zertan ari den, ez? Baina dokumental honek eskainiko duen ikuspegi retrospektibo hori ez dugu hainbeste jorratu gure komunikazioan. Gure komunikazioa beti aurrera begirakoa da, zetaken. Eta uste dut, halako batez, ez duen nahi, de hecho, azken 5 urtetan zetaken ibilbidearen lehenengo 5 urte hauetan oso retrospektiboak ziren elkarrizketa proposamenei ezezkoa eman diot beti. Eta ez nengoen puntu horretan. Uste dut, bendeta bukatu berri, zetaken hasieran, nahi nuela argiki utzi ni etorkizunera begirari naizela, eta ez, pixka bat alde batera utzi hori, eta, bueno, naturalki, eta nik ere erabaki hori, txip hori aldatu gabe, naturalki, antza, heldu da puntu bat, non, bueno, retrospektiba pixka bat egiteko pres nagoen, antza. Hemen gaudela honengatik, izango litzateke. Dokumentalean esaten duzu, zergatik egiten duzu onelako hausnarketa bat, edo zure buruari egiten diozu galdera bat, eta erantzuten duzu, esaten duzu. Zergatik sortu da erokeri hau zetaken inguruan, zergatik? Erantzuna ere ematen duzu. Bai, azken garaian ari naiz kontzertuetan artikulatzen diskurtso hau, eta jendeak oso bere egiten du. Eta, bueno, gu lantalde gaztea, indartsua, gogotxua, potentea daukagu zetaken, daukagu ere proposamen bat, nik behintzat, zesango izut nik, ez? Sinisten dut asko, zetaken proposamenean. Musika elektronikoa, mitologia, soinu identitate oso landu bat, tradizioa, eta sorben intentzio argi bat, ez? Eta horri denari heldu dizaiokegu azaltzeko zergatik zetak heldu den lekura, ez? Zergatik beste jendea, beste bidai. Eta gero esaten duzu, benetan horregatik da. Eta hori da pixka bat hausnarketa, eta pixka bat raskatuz, eta nik uste dut dokumentalak ere hortaz hitz egiten du. Horrela hasten da, de hecho, dokumentala, ez? Uste dut atzean benetan dagoena ez dela hori euskara dela. Uste dut euskarak eraman duela zetak momentu honetan dagoen puntu horretara. Hainbeste kontzertu, hainbeste jende, hainbeste elkarrizketa, hainbeste bidai. Hori dena euskarak eskaini digula sinisten dut, ez? Benetan, zintzoak izan behar dugu, benetan ulertzeko uste dut euskara dela erantzuna. Dokumentalean, zuk aurreratzen duzun bezala, horretaz egiten duzu hausnarketa, hemen aurreratzen duzu, ikusi beharko dugu, oantxe bertan berehala ikusiko dugu, antxietatea zen modu zabiltza? Bueno, une honetan, hobe... Badakizu peio zergatik galdetzen dizuan, zuk behin baino gehiagotan esaten duzu buru belarri sartzen zarela, baina horrek ondorio batzuk dituela, hoien artean antsietatearena. Bai. Tan nola daramazu? Begira, orain nago agian estres maila altu batean, baina antxietatea nahiko kontrolatuta dudala sentitzen dut. Une honetan... Nola egiten duzu? Terapian. Bai, Non-stop, terapia, bai. Azkenean, de hecho, azken 2 astetan saltatu egin behar izan dut, 1000 kontugatik, eta ez dut
alakorik egin nahi, uste dut nire oasi txikia da hori, lanketa horretan ari naiz, eta oso lagungarria zait, ezinbestekoa zait esango nuke. Daukadan bizi erritmoa mantentzeko behintzat, une honetan ezinbestekoa zait terapia, bai. Mobila behintzat, mugikorra itzaltzen duzu. Modo avionen jartzen omen duzu. Nun daukazu? Ez hor dago, hor non bai dago, eta modo avionen jarri dut elkarrizketarako. Baina, bai, bueno, azken garaian esan behar dut mitoaroa, Nafarroaren egitera guazen bi kontzertu horiekin, hilabete bat eta gutxi falta da, eta une honetan gaude goraino ez urrengoa, topera. Orduan ari gara hori prestatzen, eta egia da orain ari naizela, zoritxarrez larun batak, igandeak, egunero eta gauez ere, buru belarri horretan, ez? Eta deiak eta bilerak eta dena ez delako gainera bakarrik obra ensi artea. 5.000 kontu dira honen inguruan daudenak, eta iasan oso gainezka. Baina, egia da, bueno, duela ez askor arte behintzat egon naizela esnatu, oraindik modu avionen, meditatu, dutxa bat hartu, hori guztiak egiten eta gero modu avion kentzen, ez? Alde hortatik oso harro nengoen, hori alde batera utzi behar izan dut, baina bueltatzea espero dut, laizter. Eguneko hasierakoa behintzat, tarte bat hartzen duzu, modo avionin utzi eta zuretzat, eta meditazioak laguntzen dizu. Asko. Lagunek, familiak, ez dakit, horretarako balio dizun, edo estresa jeisteko, edo hori kudeatzeko, edo ez? Bai, zalantzarik gabe, kirolak. Ze kirol egiten duzu? Arbizu alboan lakuntzan, dago gimnasio bat ireki berria dutena, Ibon izeneko lakuntzako tipo batek ireki du, iBox deitzen da, eta oso gustora joaten naiz horra. Eta gero Altsasura ere joaten naiz, Aizkorri izeneko kirol zentro batera, 2 egun egiten dut Aizkorrin, Gaizka nire lagun batek duen erdi crossfit antzeko zentro horretan, eta hori da orain egiten dudana zergatik, belauna apurtuta dudalako eta ezin dudalako mendira joan. Orain ligamento cruzado eta menisko biak apurtuta ditut une honetan. Biak? Bai. Eta horiek errekuperatzeko zerbait egiten duzu, terapia... Bai. Jordan Mendigutxia izeneko fisio super top bat dugu Nafarroan, eta berarekin rehabilitazio superkainero bat egin dugu, eta iasan oso puntu honean nago, baina operatu behar izango naiz, mitoaroa eta gero, Nafarroaren egitera guazen bi kontzertu horiek eta gero, operatu. Eta gero, bigarren rehabilitazio bat. Urtarrilean beraz ebaketa edo operazioa, eta ikusiko da. Hor geldialdi bat egin beharko duzu orduan? Edo zetakek geldialdi bat egingo du? Bai, beharko, bai. Noiz arte? Hori ezin dugu definitu oraindik. Ikusi behar. Edo zera, ez? Egindako ebaketaren ondorioa ikusita eta rekuperazioa edo rehabilitazio hori. Pilotari baten izena eskatuko banizu? Zer arriskutsua. Keba, ez da arriskutsua. Erraza da. Bat bakarra, nahi duzu? Ni Joseba Azkurdia esango dizut, zarantzarik gabe. Ikusia. Bueno, baretzako peio persona garrantzitsu ez. Laune, kuadrillakoa, baina personalki asko launtzen ditena, eta nire bizitzan bai esan zutabe garrantzitsu bat. Beti egon naiz bai eskertu launtzen dite guztiengatik, beti daulako ondon, beti daulako momentu txarrenetan esku bat botatzeko prest, launtzeko prest, eta egizan asko eskertu bai. Eta miresmena ez, horako jendeengatik, ez bakarrik profesionalki ikera den guztiengatik, beste guztiez egizan arlo personalen kriston persona delako, jende ona beti launtzeko prest, eta ni behakin pasatzen dituzun ordutan o momentutan beti ikastezu zerbait beti onbertze atento asko erakusten duen persona delako ez. Lage izan ni kriston pila nahi ditela eta esan dutena. Beti egongo naiz eskertu behai ez. Bueno, tarteka bronka txiki atzuk entzuten ditu, azkenen nik ez naiz hola beti gainen notekoa, mobilakin desastre xamarra eta bronka bat beste entzute ditu, baina bakit nire honeako dila eta ongi etorri die. Bromak aparte utzita bai. Asko nahi diotela eta kriston tipoa dela eta holako launak betiako izan behar dela. Txalo bat Josebarentzat, eta eskarrik asko. Mezu ederra hau bidaltzeagatik, ederra, iruditzen zait.
Bai, gainera nahiko bizterala, ez? Josebak, bueno, alako kontuak, alako hitzak ez ditu maiz esaten, hori egia da. Eta antza momentuan harrapatu diozu, ez? Bueno, ikaragarrizko ilusio egiten dit, Josebaren gandik ni lagun mina dut, eta nire bizitzan ere zutabe ezinbesteko bat da, Joseba. Eta bai, inpaktatu nau pixka bat bera horrela entzutea gauza ederra izan da niretzat, eta bueno, eta gainera harritu nau ere, komunikatzaile ona ari da bilakatzen, ja, hainbeste urte eta gero, ez? Fin ikusi dut, oso ondo artikulatu du diskurtsoa, oso ondo... Ez dakit zenbat aldiz errepikatu duen, galdetuko diot, baina... Bueno, guri bideo bakarra bidali dugu, Ez, baina fresko ikusi dut, benetan, oso ondo, ilusio asko egin bideo honek, benetan, mil eskerazko. Laguna zarete, aspalditik, ez? Betidanik. Minak, gu biok jaio ginen apirilaren 22an. Herri berekoak zarete. Arbizuarra gara, biak apirilaren 22an jaioak, 375 eguneko diferentziarekin. Baina, bai, kuadrillakoak, lagun minak izan gara, beti, ez? Gero Josebarekin, tokatu zaidana da, bueno, nire Euskal Herri mailan behintzat, pertsonai publiko bilakatze horretan, eta prozesu hori elkarrekin bizi izan genuen, berak ere bizi izan zuelako, ez? Eskupilotan, bera, bueno, pilotari txapeldun handi bat daia, txapel asko ditu Bizkarrean, ez bat ez bi, eta uste dute berak ere bizi izan dituela, nik bizi izan ditudan gauza asko antzera, ez? Eta horrek ere batu gaitu are gehiago, nik uste. Eta lagundu, ez da? Bai, elkar ulertzeko ere, eta bai. Bronkak ere botatzen dizkiozu. Ba, ez gehiagi. Lasai, ez. Sin más, pues igual deitzen diot, eta... Ez du hartzen, noski, baina deia itzuli ere ez. Baina, bueno, ez da naita egiten duen zerbait, da, handagoelako, zaldi egin dago, eta, vamos, ez beste, ez diote hori kontutan hartzen inoraz ere, hori bai, pues, aprobetxatzen du gero, bera bazio, lasai, ez bueltatu deia, zu lasai, eta pixka bazile hori, baina ez, sanoa, bai. Bello, Laizar bere ala dokumentala ikusiko dugu, gelditu nahi zuk hasieran komentatu duzun gauza batekin, hau da, asko ireki zarela, eta horrek jakimina sortzen du. Eta galditu bizitua urduri zauden eta pixkara. Kontzertu potente bat, kontzertu baten aurretik hor urduritasuna nabarituko duzu, dokumentalean ere ikusten dugu, nabaritzen dela, ez? Zuke kontzertuaren aurretik nolabait nervioak nabaritzen dituzula. Horren aurka egiteko zer egiten duzu, nola kudeatzen duzu hori? Bueno, ni urduri jartzen naiz kontzertu ez haundi, baina bai berezien aurrean. Hau da, guk bira bat antolatzen dugunean, showa oso markatua dugu, oso gionizatua dago, oso kontzeptuala da, orduan improvisaziorako printzipioz margen gutxi dago, baina adibidez Unanuko kontzertua bezalako kontzertu baten aurretik hor konponente askoz gehiago daude, hor lagunak, familia, kontzertu horrek duen kontzeptua baino gorago beste aterki kontzeptual bat dagoenean, hau da, Unanun zerbaitengatik gaude, Unanun zerbaitengatik ari gara kontzertu berezi hau egiten, ez? Hori da horrelako zerbait dagoenean, are urduriago jartzen naiz, eta soluzioa handirik ez dauka. Egia esan, nik uste dut hor klabea azkenean da taula gainera igotzen zarenean, lehenengo bizpairua bestiak jo eta gero hasten zarela lasaitzen, zure lekuan jartzen berriz, eta bai, aurretik soluzioa handirik ez dauka. Unanuko kontzertua aipatzen duzu, eta hori ikusiko dugu pantalla handia. Kontzertu benetan berezia delako. Eta Unanun Beriain mendi azpian dagoen Sakanako herri txiki horretan gaur oso festa berezia dute. Bertakoi eskerrak eman nahi dizkielako Pello Reparatzen taldea. 1000, hori da, plazatxo hortan txartzen direnak. Olako herri txiki batean 1000 pertsona biltza da errekorra. Ospatzekoa da hemen sortu den batasuna eta auzolan grina. Kontzertu berezi bat antolatu dugu, erdi sekretuan. Non eta Uneinuko plazan, 50 biztanleko Sakanako herri txikion. Bai, kristona da. Gertatzen ari zaiguna kristona da. Kristona, Unanukoa kristona. Zergatik? Bueno, bi arrazoi nagusi ditu kontzertu honek, ez? Bat da, argiki esateko, Unenuko apropiazion kultural esaten zaio, ez? Orain, eta beste testuinguru batzuetan. Baina guk Unenuko momoxorroen
mamuxarroen mundu hortatik asko edan dugu azken diskoa sortzeko, ez? Eta honen iruditeria eraikitzeko. Eta bueno, bertan erraztasunak jaso ditugu asko, ez? Eta oso begi honekin ikusi dute guztia, lagundu gaituzte denean, eta bazen, bueno, modu batera edo bestera, eskerrak emateko gure modua, ez? Unenuko herrian, herri bat edo herri mota bat, 50 biztanleko herri bat, non normalean zetak bezalako proiektu batek ez duen kontzertu bat ematen, movida hau montatzen. Ikustu dut alde hortatik beharrezkoa zela hori, ez? Gure aldetik keinu hori. Baina hortaz gain, nik uste du garrantzitsua zela ere, Nafarroaren aragoaz. Eta Nafarroarenan, 30.000 lagun batzera goaz. Astakeria da, ez? Oso handia da hau, gure Euskal Herriko kapitalean, Iruñean, Urtarrilaren 3 eta 4 gauza erraldoi ari gara montatzen, eta hortaz ari gara handia, baina nola heldu gara ona, eta zergatik gaude hemen, eta zerk egin du guk Nafarroarena 2 aldiz betetzea, ez? Guk saiatu garelako entzuten, bertakoa txikia, berezia, ez? Unenu, adibidez, ez? Horrelako herri txiki, partikular eta berezi bateko ezaugarriak hartu, eta geure obran kokatu nahi izan ditugu, ez? Eta gure obra horren inguruan eraiki nahi izan dugu, ez? Eta hori jendeak baloratu du, eta ikusi du gero eta mundu globalizatuago batean, gero eta mundu generikoago batean, ez? Berezitasun horrek gero eta balio gehiago hartzen duela. Hori da ideia, eta hori aldarrikatu nahi izan dugu Unenuko herrian. Zuen bidea, nolabait zuen bidearen analogia hori egiten duzuek gauza txikietatik gauza handietara, Unanutik, Nafarroa arenara, mitoaroa. Irudiak badauzkagu. Eta Unenutik Iruñera goaz, Nafarroa arenara. Mitoaroa izeneko show berezia egingo dugu Urtarrilean. 30.000 lagun, euskaraz, gure kapitalean. Historikoa izango da. Orain, gure unea iritsi da. Batu gaitezen. Ez da kontzertu bat, mitoaroa da. Zetak da. Nafarroa arena, 2025ko Urtarrila. Peio Reparaz, mitoaroa ikustera eta sentitzera joango garenok zer aurkituko dugu? Bueno, nik uste dut hor crossover historiko bat gertatzera doala, ez? Mitologia zari gara, baina aldi berean inauteritako pertsonaiak erabiliko ditugu mundu mitologiko hori errepresentatzeko, ez? Hau crossover bat da. Ez da toz leku beretik, eta nik uste dut hori interesgarria dela eta ederra dela, ez? Horre jasoko dena. Fikzioa zari gara, rigore gutxiz landu dugu bai mitologia, bai hauen identitate sonoroak, bai hitzak, bai... Eta uste dut hor dagoela ere, ez? Fikziozko historia honen ezaugarririk baliotsuena, ez? Nik uste dut oso esperientzia berezia izango dela bertakoa, ez da kontzertu bat izango. Hau ez da kontzertu bat. Gogo baia, hori ikusteko. Bazatoz, iruan, ez? Iruan, bai. Iruan, ez da zatoz, bai. Iruan, bai? Bai. Ondo? Bai, bikain. Ez dut lehenengoa, Iruan eta Lauan. Bai, biak, laua badakizu sarrerak agortuta daudela, laurako, irurako batzuk geratzen dira, baina biak beteko dira. Biak beteko dira. Beraz, beroa izango da, bai irukoa, bai laukoa. Benito Lertxundirena. Gaur, horretaz hitz egiten egon gara, eta jakin nahiko nuke Peio Reparazek nola hartu duen albistea, Benito Lertxundi esan da, zuretzat Euskal Herriarentzat zer suposatzen duen, zer da Benito Lertxundi zuretzat? Nik Benito Lertxundi, esango nuke, nire bizitzan bizi izan ditudan edo behintzat hori izan ditudan momenturik ederrenetariko bat Benitorekin lotuta dagoela. Eta ni Benito Lertxundi pintxatu nuen nik neuk pandemian zuloan ginela ni nengoen entzerratuta, ni Londresen bizi nintzen, justu itzuli nintzen, da pandemiak harrapatu ninduen Arbizun, nire gurasoen etxean. Eta ezin izan nintzen Londresera itzuli. Eta pasa nuen entzierro hori nire gurasoen etxean, ez? Eta nire arreba ere antzen, eta
Eta, luzatzen ari zen asuntoa, eta okurritu zitzaidan, nire ekipo hartuko dut, behan, keston ekipoa daukat, soinu ekipo potente bat daukat, eta montatuko dut balkoian, argiak ere, baditut argi batzuk, erabilizan dituguna gauza batzutarako, eta montatu nuen balkoian, argiak ere montatu nituen balkoian, eta ezer esan gabe herrian, ez aldamenei ez, kale nagusian dago nire gurasoen etxea, eta bertan, gainera ekipo potente batekin, volumena eta fundamentuz, erabaki nuen sesio bat egitea, pintxatzea, baina euskal kantu tradizionalak, festejakoak, ez? Eta lehena Benitorena izan zen, eta oroitzen dut une hori, non Benitoren ahotsa hasi zen entzuten Arbizuko kale nagusian, pandemian, denak etxean ginela, eta nahiko bajoiarekin, eta hori, eta nola, irudia oso ederra zen, nola, jendeari ari zen, deskubritzen zehari den gertatzen hor kanpoan da, lehioak irekitzen, balkoiak irekitzen, jendea lehioetara eta balkoietara irteten, une horretan sortu zen zera hori, niretzat oso berezia da, nire arrebainez unkitu zen, ni ere uste dut oso momentu berezia zen, eta hori ere diot, zenbat eta zenbat dira, ez, Benitorekin bizi izan ditugun momentuak, eta, gure bizitzako soinu bandaren parte ezinbesteko bat da, ez. Hori, Arbizuar bezala eta Euskal Herritar bezala. Gero ja, esan dizazuket ere, ja ni abestigilea naizen horretan, referente ezinbesteko bat da. Gainera Nafarra naizen horretan, ez dakit, baina sensazioa da, Nafarroan, ez dakit, olako maitasun eta aprezio berezi bat diogula Benitori, ez dakit, badago hor zerbait uste dut, benetan ezinbesteko bat da, ardatz nagusi bat, niretzat, pertsona bezala eta abestigile bezala. Oso polita kontatu duzuna, musikak nola batzen gaituen, eta hor adibide bat, Benitoren musikak zer lortu zuen. Dokumentala oraintxe bertan estrenatuko baita, labur bada ere, Euskal Herriari zer esango diogu, orain ikusiko duenaren inguruan. Gardena dela, eta benetazkoa dela. Orduan, uste dut interesgarria dela, ez aukera bat dela ere, pixkat zetak, ni neu ere, pixkat gehiago eta hobe ezagutzeko. Eskarrik asko, Pior Paraz. Plazerra, Claudio, betiko lez, gustora. Betiko lez, hemen beti lekua izango duzu eta